zatiketa instituzionala gaindituz, Euskal Herri osoko gazteria aintzat hartu zidatzi dugune dosierra izan da, eta bertan prekarietateak gazteongan daukan eragin nagusiak batu ditugu, baita hauek gazteongan dituzten ondorioak ere. Eta era berean, azpimarratzeko ere, hauek guztiei aurre egiteko ernairen alternatiba ere zein den landu dugu. Zentzu horretan, iraultza sozialaren norabidean, aterabide osorako Euskal Estatuaren aldeko apustu bat egiten dugu. Osea, neoliberalismoak merkatuaren bidez politikan parte hartzeko dugun hiritarron eskubidea ukatu eta bahitu nahi izan digu, eta prozesu hori iraultzeko ezinbestekoa dena da herri boterea artikulatu eta parte hartzearekin politikan eragitea. Prekarietatea ez egonkortasun eta segurtasun ezaren sinonimoa dela, eta bestetik ez dela zerbait koiunturala, ez dela gaur egungo egoerak soilik ekartzen digun zerbait, baizik eta egiturazkoa edo sistemikoa dela. Gazteon 1.672 diru sarrerak ez diela iristen pobreziaren muga gainditzera. Ikusten dugu merkatuaren logika honi intsumisio bat egiteko, eta intsumisio hori bi zentzutan planteatzen dugu. Alde batetik, eskubideen murrizketa eta baldintzak azkarren aurrean antolatu eta gure eskubideak defendatzeko, eta beste alde batetik gure kontsumo ohituretan jarrera kritiko batekin jokatuz, kriterioz, eta enpresa multinazional eta neoliberalen produktuak alden heinean ez kontsumitu. Horretan, martxotik aurrera, kanpaina bat martxan jarriko dugu, prekarietatea ardatz duena, gazteok burujabe, larrutu sistema, eraldaketa gure baitan leloarekin, eta lelo horrekin berarekin, kanpaina horren inflexio puntu izango litzateke, maiatzaren 3an Bilbon burutuko dugun manifestazioa. Horri lotuta ere bai, martxoaren 3an, gure esplotazioa antolatzera datozen, kumbre horren aurrean egingo diren mobilizazioetan parte hartzera dei egiten dugu. Azken batean, gure etxera bertara datozelako, hemendik aurrera zelan esplotatuko gaituzten erabakitzera.